Ataunen urte bat gehiagoz, 45. urtez, bizi-bizirik izan ditugu gentilak eta euskal mitologia. Beste behin ere, maila goreneko gentilen etorrera eta herri ekimena burutu dira. 200 ataundar inguru eskuz esku alkarrekin parte hartzen, herritik jasotakoa herriari ematen. Tranpaldo gainean batzuk, aktore, dantzari eta kantari, eta adin guztietako herritar pila bat, kinu berriak tartean, batean eta bestean egin diren ekitaldietan. Horiez gain, beste lagun asko ezkutuko lan isilean. Egin duten ahaleginak ikusleen eskerrona jaso du. Egin diren bi saioetan 1600 ikusleek bete dute gorputz eta arima Ataungo auzo eta kiroldegia. Bi zibilizazio izan ditugu aurten ere aurrez aurre, gentilak eta kristauak. Batzuetan haserre eta beste batzuetan lagun. Ikuskizunean zehar, haserrea, liskarra, heriotza izan dira ardatz. Mundu handian bezalaxe, Ataungo mundu txikian ere ez baitago pakerik. Aktorek egin duten lan bikainak une zirraragarriak utzi dizkigu, ikusleek txalo eta txalo eskertu dutelarik. Pasarte beldurgarriak izan dira, baina baita umore finekoak ere. Ikusi dugu familiako 7. umea neska sorgin jaiotzen. Ikusi dugu amaren maitasuna eta aitaren goibeltasuna. Baita apezaren zorroztasuna eta marimundukoren postasuna ere. Ikusi dugu tortoren semea hil dutela. Tortok otxoko gentilburuaren semea jo duela hiltzailetzat. Eta ustekabean, apaiza eta torto lagun bihurtu direla. Tartean, euren lanetan agertu zaizkigu mendiko piztiak, sorginak, Xamartin txiki, maruak eta herritar soilak. Azkenean, gutxien uste zenean, Inesa sorginak eta atakabi gentilak lortu dute egoera larria konpontzeko giltza. Giltza horrekin ireki dugu guk ere, urte bat gehiagoz, euskal mitologiaren barruan sartzeko atea. Zorionak eta txalo handi bana, parte hartzaile guztiei eta Euskal Herri osotik etorri zareten ikusleei. Mila esker, Ataundio!